Talde bat aukeratzekotan esango nuke Julieta Venegas. Dalako ere, berak akordeoia jotzen du eta kantatu ni bezala. Orduan txikian nintzala bai izan akordeoiarekin jende asko etzen nun ikusten kantatzen, gitarra eta pianoarekin bai. Eta orduan lotzen nindun pila bat eta zan, haunditan nik bera bezala izan nahet, ez? Pixka desaldi hori. Eta gustatzen zait asko bere estiloa, Julieta Venegas. Disko bat, hor nik ustez epokan arabera aldatzen dutela, baina orain esango nizuke De Amari Desandar Idoia Surmendirena, disko osoa gustatzen zait hasieratik bukaerara, eta Olaia Intziarteren Zerrautxa, atera berri duna. Gustoko kantuak hemen pixka bat estilo aldatzen dut, Silvia Perezen Berde kanta, eta Silvio Rodríguezen Oleo de Mujer con Sombrero. Hor ja, estiloa pixka aldatzen da, baina gitarreoa, ahotsa eta gitarra soil bat, asko gustatzen dut. Naiz pertsona bat, letretan asko fijatzen dana, eta orokorren asko konektatzen dut Olaia Intziarteren hitz egiteko moduarekin eta bere letrekin. Eta badago esaldi bat, orain disko berrian atera duna, esaten dula, beti edukiko dut bihotzean min zuregatik, baina ez zure kulpa. Iruditzen zait oso esaldi borobila eta polita. Oso urrutira joan gabe, esango nuke Txus Aranburu, iruditzen zait bere pianoa jotzeko modua, musika transmititzekoa izugarria iruditzen zait. Akordeoia ere jotzen du eta orduan, izugarria. Eta ere, bateria jotzeko modua Carlos Aranzegi asko gustatzen zait. Oso goxo jotzen du eta maitasun handiak indetzen. Gaur egun egia da, nik gehien streaming bidez entzuten dudala, errexena da, azkenean kotxean, edozein tokitan. Baina gustatzen zait asko, kontzertu batera juten naizen bakoitzean, bertako CD-a erostea eta eukitzea aldetenean jartzea gaur egun zailagoa da, baina gustatzen zait asko fisikoki eukitzea. Egia da, talde bezala toki politetan jo izan dugula, baina netzako berezien gogoratzen dutena edo Plateruena izango litzateke Durangon, bai tokiagatik badulako xarma berezi bat eta jende aldetik ere izan zen oso polita momentua. Gustatzen zaizkit bi kontzertua, pixkat irekiak dianak eta tokitxietan ere. Egia da, tokitxi batean kontzertu bat ematen dula intimitate puntu bat asko gustatzen zaidana, eta Miarritzeko Atabal asko gustatzen zait kontzertuak ikusteko, berezia iruditzen zait, zakit. Euki ditut kontzertu asko gustatzen zaizkidanak pila bat, baina gogoratzen dut bat gurasoekin joan nintzen, orain dela urte asko, nahiko txikia nintzen. Kentzazpi eta orkesta sinfonikoa entzutea Baluarten Iruñean. Eta izan zen zerbait oso magikoa, oso polita, oso aurrean ginean ere ikusten eta izan zen hor flipatu nun. Osea, izan zen izugarria. Egia da disko gehienak oparitu egin dizkidatela, orduan gustatu zait asko pentsatzea lehenengoa, baina esango nuke Deserriko kantak Einaute Lorritarena izan zela, nik erosin nun lehenengo diskoa. Gorka Urrizuren hasiera bat, izan zen azkeneko diskoa ere, izan zen Gernikan emantzun kontzertu bat ikustea jo nintzen lagunekin. Eta hor, kontzertutan diskoak erostea gustatzen zaidanez, hor bertan erosi nun, eta hori da azkeneko erosi dudan orain.